haurtzaroaren defentsan bat egiten dugu Oinarri elkartearen manifestuarekin. Gora haurtzaroa! Eta igandean, apirilak 26, 12etan, haurren eta nerabeen aldeko txalo zaparrada egingo dugu. Orain arte, erakutsitako jarreragatik zoriontzeko. Kalera irten aldirela ospatzeko. Eta batez ere, gaur bihar eta etzi, haurren eskubideak aldarrikatzeko. Eskola herritarra eta herri hezitzailea nahi ditugu. Bihotza, burua, eskuak! Sentitu, pentsatu, beti! Denok eta beti, elkarrekin! Gora